Egun guztioi, lehenik eta bain eskerrik asko, batutzen aren gatik, zut oso, oso argigarri etzen dela. Eta nik ekitaldi honi amaiera emateko ba, ideia pare bat euskan. Lehenengo ideia da, gaurkoa, guretzako, koraldundean gauden langile eta ardura guztientzako, oso egun garrantzitsua dela eta oso egun polita dela. Politikan zaudenean, sartzen zera politikan transformatzeko, aldatzeko. Eta nik uste dut gaurkoan, gure lurraldeak urrats oso importante bat ematen duela. Gipuzkoak fama hori dauka, azkenean debate infinituak, amaigabeak martxan dauzkagula iragueltan, eta ez daukagula aurrera urratsak egiteko kapazitatearik. Eta gaurkoan erakusten dugu, mundu guztiari erakusten dugu, baina lehenik eta bain gure buruari erakusten dugu aurrera egiteko gauza garela. Eta gaurkoan, Gipuzkoak urrats oso garrantzitsu bat emango du. Etorkizun hori begira. Garbi daukaguna da, guk eduki ditugun debate infinito horiek gelditu egin daituztela. Eta paralisis horrek ba, izugarrizko kaltea egin dugula guztiok. Eta gaurkoan, ba, guk hitza betetzeaz gain, osoen ez esaten da betela, egia da guk debate oso luze baten ondoren hauteskundetara aurkeztu genuen gure burua konpromiso batekin, eta gaurkoan konpromiso hori bete egiten dugu. Hemendik bi urtera, legealdi bukaeran, martxan egongo da, progan egongo da, azpiegitura hau, eta horrekin guk herriari eskegin egineon hitza bete egingo dugu. Eta gaur hasten dugu bide hori. Baina hortik aurrenik esango nuke, gaur ematen dugula Gipuzkoarentzako bere obligazioa den, bere konpromisoa den, eta bere betebeharra den, azkenean, sortzen dituen zaborrei, tratamentu egoki bat emateko, azpiegitura gaur martxan jartzen dugu. Eta egingo dugu, mundu mailako azpiegitura importante eta aurreratuenetako batekin. Nik ez daukat inoiz zalantzarik, bai ingurumen ikuspegitik, bai ere emisioen ikuspegitik, mundu mailako referentzizko planta bat martxan jartzen dugula. Jendeak, kaleak horrela segitzen dugula oso gaitari. Kaleak bi gauza segitzizku. Bata da, konpontzea arazoa. Eta guk hau, konpondu egiten dugu arazoa. Bigarrengoa da, ingurumen ikuspegitik, ahalik eta baldintza hoberenekin egitea, eta horrela egingo dugu. Beraz, mundu mailako referentzia izango dugu, gaur martxan jartzen dugun planta hau. Eta horregatik, diot, ba, gudanak oso pozi daudela, eta nik esker berezi bat emanen duke Jose Ignacio eta bere taldeari egin duten lanaren gaitik. Orduan mundu honek denak parte hartu dudan horretan, baina guren taldeari tokatu zaio arduan hori hartzea, eta nik zorion du gara aurkaten zuzen ere, ba, gaurkoan hitz politak ez, baizik ekintzak hartzen dut dugu mahai gainean, martxan daukagulako eta legealdi hau bukatuko dugu lan guzti hori egiten eta nik eskerrak emanen zioke batxan hartu dugu. I muy brevemente